taldeak hitzaldi honetara. Gaurko hizlaria Julen Elina Zazoro izango da teknologia berrietako prestatzailea. Hitzaldiaren izenburua babestu zure smartphonea eta zure sare sozialak da. Otsaila maiatza 3 hilabeteko liburuzkan aurkitu ditzakezue hurrengo hitzaldiak astearte IKT zikloaren barruan. Informazio gehiago behar baduzue, Ziriboxareko edozein zentrotan kontsultatu dezakezue. Berriro, mila esker eta dortzeagatik eta espero dugu zuen guztikoa izatea. Hasiko gara, orduan, beti zaitzatzen inguruan egiterakoan, beti interneten bidez juten gara sare sozialetara, interneta biltzen dugu, baina asko ez dakigu zer da internet. Zer da internet? Da leku bat, da gauza bat, zer da? Jende asko erabiltzen du, baina inork ez daki ondo definitzen, ondo azaltzen zer den. Internet, berez da, kable bidez, konektatu bat dagoen ordenagailu sarea. Orduan guk, kontratatzen dugu zerbitzu bat, telefono konpainia batekin, Movistar, Vodafone, Orange, edozinekin, eta konpainia horrek badauka dorre handi bat edo zentral handi bat herrialde bakoitzean, ezta? Dorre zentral horretatik kable bat ateratzen da herrialde txikiagoetan dituen zentraletara. Eta herrialde txikietan dituen zentraletatik kableak ateratzen dira etxeetara. Etxean kablea egotzen da gure pisura eta jartzen da gure routerraren barruan. Beti kontratzen dugunean zerbitzua router batean hartzen digute, eta routerretik kable bidez konektatua dago. Orduan, router horrek sare bat sortzen du, wifi sare deitzen dena, eta horren bidez konektatzen ditu gure gailuak. Ordenagailua, telefonoa, edo baita ere, nahi badu ordenagailua, kable bidez konektatu dezakegu internetera. Horretaz gain, dorre bakoitzak emisio batzuk egiten ditu, eta telefonoak 3G eta 4G bitartez dorre horietara konektatzen dira eta internetera konektatzen dira horren bidez. Baina dorreek beti kableen bidez daude lotuta, beraien artean, bestearen artean eta beste konpainien artean. Dena dago lotuta, erabat lotuta. Kableak ikusgai egongo balira, horrelako gauzak ikusko litzateke. Horre guztiak itxasoazpetik kableak, dena dago konektatuta. Dena konektatua dagoenez, zer gertatzen da guk informazio guztira gaitezke, baina mundu guztia konektatu daiteke gure etxera ere, bai. Horregatik, beti esaten da, gure informazioa babestu behar degula. Zibere gaizkiak beti daudelako gure informazioa, noiz edo nola jasotzeko zain. Giza sareetan, zer dira giza sarea? Giza sareak dira interneten beste jendearekin gauzak banatzeko, hitz egiteko lekua, ezta? Giza sareetan hitz egiten dugunean, Facebook, Twitter, Instagram honetaz hitz egiten dugu, baita ere YouTube, Skype eta WhatsApp giza sareak dira. Online jolasak ere giza sareak dira, ze online jolasetan orain, jolas gehienak beste jolaskideekin egiten ditugu interneten. Ez dugu bakarrik jolasen makiaen aurka. Jolasen dugu beste jolaskide batzuekin. Ordan bete abaiekin hitz egin dezakegu, bai idatziz, bai mikrofonaren bidez, ordan beste sare sozial bat. Gero daude beste batzuk ere, Flip adibidez dela argazkiak preparatzeko sare sozialak, Musical.ly, musika bideoak egiteko, gazteak asko erabiltzen dutenak. Eta sare sozial guztietan, zoritxarrez, lehenengo ikusten dugun arriskua dira lintzamendu digitalak. Zer da hori? Norbaitek zeo zer esaten du, eta batean ez dakigu zergatik mundu guztia zen da beren kontra gauzak esaten. Azkenekoan ikusi dudana Twitterren, izan da ama batek esan zuen Twitterren bere semeari enpizikola garbantzuak gozaltzeko. Gaietak eman behar dian, gaietak ez diren ez tutitibuak eta txarra direlako osasunerako, garbantzuak egoziak batzizkiola. Mundu guztia, ama txarra zara, gizarte zerbitzora dituko dugu, horrelako gauzak ez. Hau ere oso asko ditu da, adibidez Miguel Bosé hiltzenean, baten jende pila bat hasi zen beren kontra. Hilda zu prozesora zagerako, desakizer, bakizer, baina jende pila bat. Eta baita ere, orain asko ematena, bazegoen beste aur bat ere esan zuela, toleroa izan nahi zuela, handia zenean, eta mundu guztia hasi zen aur bat. Aurraren kontra, aurra zituen 7 urte, baina mundu guztia aurraren kontra. Orduan,
Horrela ibiltzen direnak, ditzen dira haterrak eta trollak. Hater gorrotoa batzen dutenak, edo trollak. Horrelako asko egoten da interneten. Horregatik, beti gomendatzen da, estea. Zergatik, orain ikusiko dugu nola eta zer egin dezakegun. Zergatik ematen da, hainbesteko gorrotoa esango dugu interneten. Jendea hasten da bat bestea iraintzen, mehatxatzen, edo zer gauzagatik. Zergatik. Normalean, mundu guztia segizten ditugu internetik buruz dauden bi mito. Bakizu zein izan daiteken? Mitoa. Eta zu? Mundu guztiak uste du internet anonimoa dela. Hori gezurra da. Internet ez anonimoa. Egiten dugun guztiak arrastro bat usten du. Beti jakin daiteke nork egin duen zer eta noiz eta zer erabiliz. Guk interneten egoten garenean, etxeko ordenagailuan edo smartphonearekin, mugikorrarekin gauzak bilatzen, beti erabiltzen dugu telefono bat. Telefono konpainiak badaki zer egiten dugun. Internet ere kontratatzen dugu beste konpainia batekin. Orduan, gurekin ditugun gauza guztiak, beraien bitartez juten da internetea. Orduan, beraiek ere gordetzen dituzte, egiten dugun gauza guztien erregistro bat. Gutxienez, 6 hilabetez gorde bat dituzte. Orduan ja badaude bi enpresa guratu dakizkienak. Erabiltzen badugu nabigatzaile bat, Safari, Firefox, Chrome, horrelako bat, enpresa horiek ere gordetzen dute guk egiten dugu guztia. Eta zer egiten dugu guztia da? Ze pagina bistatzen ditugun, zein ordutan, ze bistatu baino eta ze bistatu eta gero, ze anuntzioetan klikatzen dugun, nola beti gordetzen duten ere ze gailutik konektatu garen, jakin daiteke ere noren ondoan gauden, ze geolokalizazioaren bitartez, badakite ze telefonoa dago eta zure ondoan beste telefonoren bat dagoen edo ez. Horrelako datu pila bat hartzen dituzte bakarrik internet bistatzeagatik. Horre ditzen zen arrasto digitala. Bigarren mitoa da, jendeak uste duela interneten ez dagoela ondoriorik. Orduan, jendeak uste du, iraindu dezakela, mehatxatu dezakela, horrelako kontua hackeatu ditzazkela, beste pertsona baten bidez pasa daitekeela, supplantazio digitala, supplantazio pertsonala deitzen dena eginez, eta hori ez da egia. Interneten, mundu fizikoan bezala gauza guztiek, ondorioa dituzte. Norbait egintzen badezu, hori legaren aurkakoa, orduan ondorioak izango dituzu. Norbait matxatzen badezu ere, ondorioak izango dituzu. Norbaiten kontua sartzen badezara edo kontua hackeatzen badetu, hori ere tipifikatua dago. Orduan, interneten gauza guztiek ondorioak dituzte. Hori da, bigarren mitoa. Horregatik, jende guztia, azken interneten, ero moduan, bestekin sartzen uste durelako bat, anonimoa dela, beraiek izen bateratzen daudela eta ez dela jakin beraiek direla, baztu sortzen dute kontu faltsu bat, Twitterren, Facebooken, edo, eta uste dute, anonimoa direla. Eta uste dutelako ez daudela ondoriorik, baina hori, gezurra da. Gauza gehiago. Zer egin dezakegu interneten erasoak jaso edo ikusten baditugu. Sare sozial guztietan, aukera dago, lehenengo bai, beti, komendatzen da ez erantzutea, norbaitik iraintzen magaitu ez erantzut, lehenengo joera beti da iraintzea, zu gehiago mutzipakien, ez dakizer, hori ez da komendatzen. Esibildu, ez esan ezer, eta blokeatu eta salatu. Sare sozial guztietan badago aukera, erabiltzaileak blokeatzeko, erabiltzaileak salatzeko, komentarioak salatzeko. Eta orduan, aukera hori erabili bat ditugu. Nola egiten den? Adibidez txiki batekin. Adibidez. Orduan, bagaude Instagramen, eta ikusten dugu, adibidez, pertsona hau, egin duela publikazio irainkor bat, gaizki dagoela, orduan, 3 puntuetan sakatuz, aukera dago beti salatzeko.
Ikusi degula, behar ez duela egin, baino badagoela norbait komentario bat egin duela, eta komentarioa ez dagoela ondo. Orduan, horri ere, aukera dakagu, komentarioa salatzeko. Edo esateko, iruzurra dela, edo spama dela. Spama izaten da beti, publizitatea. Modu astu batean, izatea, bat bezain atzean egotea. Ikusten badegu dela pertsona hau, eta erabiltzaile hori beti berdin dagoela jo daitezke bere perfilera, eta aukera dakagu ere blokeatzeko eta salatzeko. Gaudera WhatsAppen. WhatsAppen, imaginatzen dugu pertsona hau, dela. Sakatzen dugu bere izenean, eta hemen hartzen dugu blokeatu edo salatu, spam bezala. Hemen kasuetan spama erabiltzen da, erabiltzen badu edo publizitatea bilatzen badu, biletako berdin. Baina aukera dago beti kontaktua blokeatzeko eta salatzeko. Nahi degula blokeatu telefonoz ere, ez daitzeko telefonoz, kontaktuetara jungo gara, sistema eragile bakoitzen desberdina da moduan, eta hor ere blokeatu dezakegu ez daitzeko eta ez mezu normalak bidaltzeko estrain nahi ez badegu. Gaudela Facebooken. Facebooken, imaginatu. Hau, ez dagoela ondo. Sakatzen dugu, ez hau ez zurik egin beti. Adibidez, hau. Hiru puntuetan sakatzen dugunean, enviar comentarios sobre esta publicación. Eta hor, sakatzen dugunean, esaten dugu, salatzen dugula, esaten dugu, zergatik. Horban, beti aukera dakagu, komentario hau edo publikazio hau salatzeko. Dela pertsona hau beti berdin da biela, bere perfilera jungo naiz, eta maz jartzen duen horretan, beti aukera dago salatzeko eta blokeatzeko, Sare sozial guztietan aukera dakagu jendea salatzeko, komentarioak salatzeko eta blokeatzeko, eta jendea blokeatzeko. Beti, gure ganak badira irainak edo behatxoak, gomendatzen da froga gordetzea. Emaila gordetzea, testua gordetzea, beti salaketa poliziaren gana komisarrikan jartzerakoan, frogak izateko eta aurkezteko ere. Paraude online jolasetan, askotan, aukera dakagu ere erabiltzaileak isilarazteko. WhatsAppen ere isilarazteko eta notifikazioak ez jasotzeko ere aukera dakagu. Baina online jolasetan, askotan jolasten dira mikrofonoarekin eta bat abestea iraintzen hasten dira, orduan aukera dakagu hor ere, jendea isilarazteko. Eta ez dugu ezean jasan behar. Eta hori da beti komentatu edo esan behar dioguna, gazteak direnei edo, beti daudelako online jolasetan, gaizki esaka, gaizkitze egiten bat abestiarekin, orduan hori desertatzeko, isilarazi, eta jarraitzen dute blokeak. Sare sozial guztietan, gomendatzen da ezarpenak ondo jartzea. Segurtasun eta pribatutasun ezarpenak. Adibidez. Beti, gomendatzen da kontu pribatua izatea. Instagramen kontu pribatua izatea. Facebooken jakitea edo jartzea nortzuk ikusiko duten nik jartzen dudana. Hori, Facebooken nola egingo dugu? Pribatutasuna eta segurtasuna nola egingo dugu. Adibidez, WhatsAppen mugo gara zarpenetara, konfigurazioa eta hemen aukera dakagu kontua zatian, privazidad. Erabaki dezakegu, nork ikusi dezakeen konektatu garen azkeneko ordua. Beti jartzen du eta azkenak jendeare hasen da kontrolatzen, eta besta kontrolatzen eta zer izien atzo ordu bateko izan ordu batetan WhatsAppen, horrekin ezin egiten du. Horrelako gauzak ere desgertatzeko, aukera dago
hori kentzeko. Nor ikusi dezakeen gure perfil argazkia, gure informazioa, gure egoera, bai? Gure denbora errealean ubikazioa, bai? Hori gauza guztiak hor jarri daitezke. Eta hori kendu ditzazkigu, nahi badugu, irakurketa baieztapena. Bai? Beste eskakiteko, bai? Guk irakurri ditugula, gaiak dizkiguten mezuak. Bai. Aukera dago ere, verifikazio de dos pasos jartzen duen hori egiteko. Bai? Hori beti gomendatzen da, sare sozial guztietan, WhatsAppen, Facebooken, Instagramen, Twitteren, leku guztietan. Hori jartzen badegu, zer esan nahi du? Ni adibidez, beste baten WhatsAppeko, Instagrameko pasaitza asmatzen bade, aukera dakar nire telefonotik edo beste ordenagailu batetik bere kontuan sartzeko. Baina nik aktibatzen badek verifikazion dos pasos hori, Facebooken egingo degula hemen sakatzen konfigurazioan de la cuenta eta hemen seguridad inicios de sesión. Hor ere aukera dago autenticación en dos pasos. Orduan, nik hori aktibatzen bade eta sartzen banaiz oiztua ez den beste leku batetik Facebookea, beste telefono batetik, beste ordenagailu batetik, Facebookek jakingo du eta nire telefono zenbakira bidaliko dit kodigo bat. Eta kodigo hori ez bada sartzen, ezin izango nahi sartu kontura. Nahiz eta pasaitza jakin. Bai? Hori da, bi gauzutako verifikazioa. Sare sozial guztietan, komendatzen da beti ere, kontraseina aldatzea 6 hilabetero gutxienez. Bai? Oso erraza delako pasaitz bat asmatzea. Baita ere, aukera dakagu recibir alertas sobre sesión no reconocidos. A Facebooken, Instagramen, badakite, edo Twitterrek, edo sare sozialek, badakite nondikan konektatzen gara, ze telefonotikan, ze ordenagailutikan. Orduan, ikusten badute, beste leku batetik ari garela konektatzen, bidaliko ditute mezu bat. Aizu, zuzara, ez dakize telefonotik egin konektatzen orain? Orduan, gu ez bagara, jakingo dugu, eta orduan ja, aukera dakagu, sartzen ez usteko besteei. Bai? Privacidad jartzen duen leku horretan, aukera dago, jakiteko nortzuk daukate, aukera ikusteko zu jartzen dezuna. Bai? Nortzuk ikusi dezake aurreko publikazioa. Eta nortzuk ikusi dezakeen ze pertsona eta ze horri alde jarraitzen ditu. Hori ere beti, komendatzen da, gauza horiek ondo jartzea. Alde batetik, segurtasuna eta beste batetik pribatutasuna. Hori.